Bueno, kaixo, noi, Juan Maria eta Izarrega. Kaixo. Ez egitasmoko hezitzaileak, hezikuntza heziketarako programa bat da, LH-ko haurrei eta DBH-ko gazteei zuzenduta dagoena, eta programa honen helburu nagusia da gazteek hizkuntzekiko dituzten jarrerak, balioak eta arau soziala emantzea. Hortako egiten duguna da, gazteek hizkuntzekiko eta kasu honetan batez ere euskararekiko dituzten usteak lantzen ditu, jakina bai da uste horiek gero gaitasunean eta jokabideetan eragingo dutela. Beste alde batetikan, deno epatutako azkain, egiten duguna da hizkuntzaren alderdi estetiko ludikoa lantzen dugu, sormena euskaraz bideratuz. Eta samarra daukau, saiatzen gara egitasmoko metodologia erabat parte hartzailea izaten, eta batez ere talde dinamiketan eta oinarritzen gara. Sauriko kasuan DBH bikoekin egingo diogu egitasmoari, eta horretara 8 saio izango ditugu beraiekin. Eta, esan beharra daukau, ja honeko hasi gehala, eta oso harrera honen digutela bai irakasleek eta baita ikasleek ere. Saio guztitan gazteak oso parte hartzaile agertu dira, eta ikuste zaizue edo ikuste zaie, gogotsu zaudetela, eta nahiko genuke edo gure nahia behintzat da hola mantentzea ikasturte guztintzean. Hala dan, eta laizter arte. Agur!